ikusi dut batez ere oso giro alaitxoa, eta lortu dela herri ezberdinetan giro baketsu batean galdeketa egiten. Horrek esan nahi du, batez ere jendeak ilusioa izan duela eta baraukela, eta lortu duela ametsa lortzeko pauso bat. I have visited 4 or 5 places in Goierre today. Everywhere I've seen huge enthusiasm for deciding, for taking a vote. I think you're having a very high participation. Intentar juntar todos estos esfuerzos para lograr que la autodeterminación sea un tema que se puede discutir también conjuntamente a nivel europeo. Nere lehenengo bozka denez, ilusiokin, eta gero hainbeste jende etorri dela ikusita, pozik, ez? Eta, espero dut hemendik urte batzuta edo galdeketa urreala izatea. Herri batara egin beharreko gauza bazan, eta iritsi da eguna, eta nik uste dut, pozik, parte hartu dut jendea oso gustora, eta, eguna ondo dijo. Oso pozgarria, gaurko eguna bezalakoa, zoragarria, eta basan garaia, halako galdera sinple bat, aurrera ateratzeko, dano batera alkarrekin. Egia esan oso pozik, oso itxaropen handikin, eta, pausok ematen nahi gaurrea, eta holaxe, bukaraino, aurrea. Guztiok elkartu, gure indarra batu, tartu dezagun erabakia. Gure esku dago eta zer gerta da, non erronka da. Eta zure jada, gure eta hitza, hori da baldintza, konpetsurik gabe herri bat gara.